antxe gure baserrian doan, txarkoan, manualden, bai horzala mutilibeko xean goxeti, egun sentia baino lehenago solora, freskuran, ezta, udan, freskuran ganaduek beretu ez da izan da hori, da, arantza dola laminak harrako ebela hauren bastarrean, hauren kobasuan. Ez da kobasu hori, bueno, erraka bastarrean, ezta? Eta, claro, orduen berak, mutilekin egora, ez dekote, hemen egon ikase urten biderik, da hon zein eguen, hasiak ila lamina guzti linuan kantea kantetan. Eta, hankab orduen bertzu guztiek barriro kantau. Eta barriro kantau, jakin egon laster, harrikanpaiak entzun badira lehizan, eta edo eguzki gurten, ez da? Da orduen, karo, alan dauzela, alako baten kanpaiak, dintan, da orduen laminak podere bari parozidean. Da orduen zeiten dago, berak eroan lamina bat beragaz. Beha isiliteko lamina, ez dutzu gorbari egiten, eta hori, karo, egun beten ez niak gozten dagoela, ez niak gana ezin behar dutzela lamina non diotzone, txuri egora. Eta orduen, honek bera bazdaki. Eta ezkontzakotan beragaz. Eta orduen esan hotzila, amak edo baten badek, begitu dutzeke oinetara, horreri neskeari, ez, begiti ogia. Zurrego bai. Naleko baten begitu dutzu eta ahate edo patoan hankak. Lagun ikusten da, lamina dela, ez da? Lagun disgustuaz hil egiten da mutile. Eta orduan dokie, handeizele egaz batute, ja eskilaran eroteko bandari ikase zera. Orduan esaten dutzia badeak, sartu iso ere izan harin, ze lamina etorriko da atzetik, bere ezingo doroan behar harimean eske etorriko da. Eta orduan, ere izan antza dozela, sartzen da beharin ere izan, eta lamina ezin da sartu ere izan, eta geratzen da sokorro bete kanpoan, dolan zela beten da harimea. Horbe ikusten da, Eleixan ez depila podererik, gure honik personaje mitikoak.